Legorretara joko dugu orain zuzenean, Pezuñas, bitonako idi bat da, eta laster, pisuari dagokion Guinness errekorra hautsi egingo du. Bertan dago, Asier, eta nik jakin gura dut, Asier, ze demontre ematen dion jateko gizon honek idi puska horri. Zer eman dion jateko, zer ez dion eman jateko, esango nuken ze denetari jandu, eta azken batean belarra, artoa, babak, zerealak, pentsua denetarik, ez da, bere jabe izan dako Alejandro, zer, konturik badara mazu ala? Imposible, ematea. Gaina ez jakina izatik disgustuen bat igual hartuko nuke. Honek nik uste bi trailerkara hola janditula bedenboan. Eta ze motatako iria da? Klase hau da la rubia gallega esatiena, oso raza ona da, aragitako oso raza oso ona da. Honek guen 2000 kilo ingurun pixatzeo, eta honek hiltzen dan garaien, guen leonea salduet, restaurante batea. Hori esan banizunez, saldu egin dezutela, beraz, hemendikan aste batera edo leonera eramango dezute, ez? Nori saldu diozu? Eta saldu dugu, restaurante batea, esaten diena, Capricho, leonen. Eta izen handikoa da. Eta izen handikoa da. Horrek lehen, behar bauke famazatik, behar irik eta izen zitu. Eta Japondik eta etortzen da jendea restaurante horta. Asier, galdetu diozu, Asier, aber zenbat txuleta ateako ditun jabe berriak, bertatik. Ohaintxe galdetu behar nion, zenbat txuleta ateako dia hemendikan, zenbat jateko? Hemen atako ie, 200 bakilo txuleta atako ie. 200 bakilo eta 15 bakilo bisolomilotan. Muitzen da. Eta, bueno, esaten zenean, kanalak behintzat zenbat kilo izan ditzazkela? Kanalan hau, nik kalkulatzet, bi hariko aliz, 1.200 kilo gauzkela kanalen. Beak eman martu guten, zatik beak baukea, ni bezala, zebaderoa eta eukizuk asmoa du, hilabete batenan, baina enteratuko, hiltzen duen garaien, esango jat, zenbat eta, gau jakingo zuen. Asier, pena mangol dio, ez da? Bai, esan. Pena mango dio. Bai. Azken batean, 9 urtez izan du berarekin hemen Legorretan, Konpostelan erosi zuen eta galdetzen didate pena ematen dizun edo. Bueno, bai, pena emati, baina, claro, baina, hein imarri izan dezatik ez dela diripia egatzen nahi nintzen. Inbertsio handia. Inbertsio handia marrein dut, eta nehonina jubilauta naho, eta jubilazioan gatu zeitenakin. Inberda, ez da? Ez dago eta hau manten zeik. Bale, eskerrik asko Alejandro. Ikusten duzuen nolako idia den, hemendik gutxira leonera eramango dute, beraz, hause da guztia Legorretatik.